Euskal Herria Bilduren ustez, zibilizazio erronka potolo baten aurrean gaude. Eta erpin nagusiak alde batetik aldaketa klimatikoa, eta bestetik energia dira. Eta biak elkarrekin lotua daude. Zeazkenian, energiaren erabilera, gaza, petrola, ikatzaren erretzeak ekartzen baitu aldaketa klimatikoa. Aditu ediotenez ez dago denbora askorik egoera irautzeko, eta laister nabarituko dira eraginak, edo laister amaituko dira mugatuak diren baliabide fosil hauek. Beraz, baliabide fosilak, petrolea, ikatza, gaza, atzean utzi behar ditugu lehen bai lehen. Lehentasunezkoa eta premiazkoa dela iruditzen zaigu. Egia da azken urteetan, hemengo politika publikoak ez direla erainkorrak izan. Berrizta gutxi garatu ditugu, menpekotasun energetikoa oso ondia da, eta isuri asko ditugu aldaketa klimatikoa eragiten dutenak. Iruditzen zaigu mehatxu hauen aurrean, gure herrian konfidantza izan behar dugula, baina lana elkarrekin egin behar dugula mehatxu hau aukera bihurtzeko eta egoera irautzeko. Horregatik Euskal Herria Bilduk bultzada politikoa eman nahi dio eta horregatik energiaren herri akordioa aurkezten dugu. Hau fase desberrinetan garatzeko asmoa daukagu. Lehendabizi helburu politikoak zehaztu. 2050ren urtean ezin dugu gure ekonomian ez petroleo ez gasik erabili. Karbono neutroa izan behar du gure ekonomiak. Horretarako bideo horri integral hori diseinatzeko lantalde aditu lantalde bat osatu behar da eta guztion ekarpena gizarte osoaren ekarpena behar du. Behin hori idatzita akordio politikoa sinatu egin beharra konpromisoa hartu behar da eta hurrengo urteetan konpromiso hori gauzatu egin beharko da. Bada ordua, bada momentua, imaginatzen asteko guri mugikortasuna nola izango den hemendik urte batzuetara petrolori gabe, nola berotuko garen gaza erabili gabe, azken finean Egunera, egunero egiten ditugun gauza guztiak nola egingo ditugun baliabide fosilen aroa garaia atzean utzita. Ez da, erraza izango, baina erronka potolo hauei iruditzen zaigu, herri bezala erantzuten badiogu, aukera politak ditugula.